Bai, ala izan da, ez? Egia esan, bueno, kolpe gogorra, ez? Honea etorri aurretik, justu azkenengo entrenoetan, korrikako entreno fuertianekan azkenengoan, nahiko minekin bukatu nun, ez? Eta bueno, pentsatzen nun egun batzuk atxeden hartuta hobetuko zula, baina mina jarraitzezun da. Ja honea iritsi ginean, bueno, hemen egin zizkiaten proa, resonantzia eta bueno, susmori bai estatu zen ustura. Ez, hori, kalkanean, bueno, estres fraktura bat, ez? Eta hori, ezurra, bueno, mindita dagoela, hori, azkenean entreno asko eta bueno, resentitin da ezurrak ez du aguantatu. Bai, hala da, ez? Azken unera arte, ez dut erabaki hartuko, eta bueno, ikusiko dugu, ez? Hasiera batean intentzioa ezatatzeko zen, baina bueno, jendea izait ateratzeko animatzen eta ikusiko dugu egun hauetan zer moz daukaten eta animoak inagon ateratzeko. Bai, bukatzea ezinezkoa izango, ez? Agian igeri eta biziketa aguantatziakat, baina bueno, transizioak ere hor daude, irterare korrika da ondarretatik, eta gero korrika bueno, noraino iristia dakaunez, ateratzekotan, baina bueno, oso zaila.